Gure zeinen bizipoza, gaixotasun arraroen nazioarteko eguna da gaur, eta bizipozako gure zeineak eta gure nahia elkarteak benetan babes handia dira familientzat, eta kantu berri bat ere badute oraintxe uneotatik aurrera. Izan gure lagun izeneko kantua. Mezure bat bideal nahi bali madiguzu, badakizue. 600 lau lau bosei bosei. Eta Beñatek gaixotasun arraro bat du, ezin ikusi, ezin hitz egin, ezin ibili, ez dakiten ez zer duen familiarentzat beharrezkoa da eta izugarrezko babesa da gure zeineak elkartea. Gurekin Beñaten aita, Luisma Landaluze. Kaixo, Luisma, arratsaldeon. Arratsaldeon. Aupa. Aupa, Luisma, ongi etorri. Eskerrik asko. Eta lehenik eta behin galdera bat egin behar dizugu, Luisma. Zuek zeri deitzen diozue zeine edo zeina? Bueno, zeine berba da Txorierrin eta Mungialdean etxeko kutxunari esateko modua. Ara. Etxeko kutxuna, etxeko zeine. Ez da zertan izan behar etxeko gazteena. Da, apur bat, beste kutxu bat dauko. Eta zein da zuen zeinea? Bueno, etxeko zeine, Beñat. Beñat, ez da? Argi dago, bai. Eta zer moduz dago Beñat, Luisma? Bueno, orain momentu honetan apurrak ilikolo, bideoa grabatu genuenan primeran Sevillen. Eta bueno, bere osasun egoerak gora bera handiak izaten ditu, eta apur bat egunerokoan ja apur bat oitu eta gagoz. Baina, ez da bere boladarik onena momentu honetan. Kontua da Beñatek gaixotasun arraro bat duela, ez da? Eta zein da bere egoera, Luisma? Bueno, ez dakigu ze gaixotasun dan. Gaixotasun arraroekin hori gertatzen da sarritan, ez? Sintomatologia bat dagoela, baina inork ez diola jartzen izenik edo ikerketa gutxi dagoelako normalean. Beñaten kasuan, berak burmuina ez zuen behar beste garatu, orduan goi mailako funtzio guztiak ez ditu egiten. Orduan, danetarako behar du laguntza, danetarako, da 24 orduko seme bat. Eta hortxe garoz. 23 urte egin ditu, ja? 23 urte ditu zuen familiako argazkia, hortxe ari gara ikusten. Beraz, Beñatek ezin du ibili, ezin du ikusi, eta ez du hitz egiten. Goi mailako funtzio guztiak ez ditu garatu, orduan, bizitzako gauza guztietarako behar du laguntza. Eunekoa. Orduan, zaila da, lehenengo kolpea gogorra da, onartu beharra, hause dago eta honekin egin behar dugu aurrera, eta listo, ez? Eta baina hasieran kosta zitzaigun pixka bat. Ez onartzea, onartu, bertan dago eta listo, eta onartu beharra dago eta ez dago besterik, ez? Baina, ze premia gainera, gaixotasun arraroen gauzarik zailenetakoa esango nukenik, da ez jakintasunean bizi garela. Sekula ez dakizu, nondik nora joko duen, zer gertatuko dan, nola egongo dan, gaur ondo bihar batek daki zer, eta zentzu horretan ez jakintasun horrek asko batzen zaitu, ez, zaila da. Beste edozein gaixotasunek bere protokoloa daukate, bere ibilbidea, gero ondo joan edo txarto joan, baina bera, ez, eta medikuek ere... Marko bat badago, ez da? Hori da, eta medikuek badakiten ondi jo, zer egin, orain hau ondo ez badoa beste hau, eta ez dakiz zer. Eta halako egoerekin ez dakite. Eta zuek noiz konturatu zineten Beñatek zerbait bazuela? Jaiotzeaz. Bai? Jaiotzeaz. Jaioa aurretik dana normal zijoan, eta jaiotzean esan ziguten burmuina ez dago ondo garatuta, baina ez dakigu zer. Jaiotzaz batera esan ziguten, baina inoketzekien nola joango zan hori, eta azken finean ezintasun handiarekin bizi da Beñat, eta hortxe gabiz, ez? Beste gaixotasun arraro askok ez daukate halako ezintasun hain handia, ez? Nahiko bizimodu arrunta edo, bere premiekin edo, baina aurrera errezago egiteko modua, baina Eta gaixotasun arraro izateak zesan nahi du, Luisma, ez daukazuela diagnostikorik? Beñaten kasuan gaur egun 23 urte dituela ez dauka diagnosirik. Sintomatologia tratatzen dute medikuek, berak epilepsia duenez hori tratatzen dute, edo beste dozein gauza agertuko baliz hori tratatzen dute, baina izaera genetiko gaixotasuna izan da, hor ikerketa handia egin beharko litzateke jakiteko ze gen edo zeintzuk dauden ikututa edo zeintzuk dauden hor zertuta, baina, klaro,
hasi ziren ikerketa horrekin, Beñat gazteago zenean, baina gero krisialdiak etorri ziren, hor egon ziren ia gauzak apur bat baztertzen, hau ez da, zekao. Jaiek ere, medikuntza apur bat itxuan doa honetan ere ez, eta ez da erresa. Eta izenik ezin jarri izateak gauzak zailtzen dituzuentzat? Bueno, ez Beñat dan modukoa da, eta izena izan edo izena ez izan guretzako zentzu horretan, baina medikuntzarako oso garrantzitsua litzateke. Bere jakin izango balute, non egon den hasierako arazo hori, agian beste tratamendu guztiak, epilepsiaren tratamentua askoz ere zehatzago jartzeko aukera aukiko lukete. Eta momentu honetan ari dira, gaztera da matando moscas a cañonazos, ez? Bueno, hause dago, bueno, ea nola geldiarazi. Zentzu horretan, bueno, berarentzat da zailago, guretzako azken finean, hola sedator eta horrekin egiten dugu aurrera egunero, baina berarentzat garrantzitsua izango litzateke diagnosi bat izatea edo jakitea non egondan hasierako arazo hori, pixka bat tratamendu horiek egokiago ezertzeko. Eta, Luisma, zuek nola dakizue Beñatek ze behar duen, ze nahi duen, ze pentsatzen dugu ahotsak edo identifikatuko dituela zuenak, ezta? Bai, berak ez du ikusten, baina bere belarria oso fina du, eta, bueno, sarritan gainera ikaratu egiten da, edozein zarata etxean, edozein gauza erorita ikaratu egiten da, ez? Bai, berak ezagutzen gaitu, eta nolabait berak adierazi egiten du. Eta nola adierazten? Soinuak, bere ala dakizu pozik dagoen, gaizki dagoen, edo zerbait ez doan ondo, edo mina duen. Bai, hori ikasi dugu, urteetan ikasi dugu. Eta esate baterako, zerk pozten du Beñat? Zerrekin alaitzen da? Musika da berarentzat. Bueno, etxean betianik musikak presentzia handia izan du, beste semea ere musikaria da, en fin, bueno, gurean hori garrantzitsua izan da, eta berak asko disfrutatzen du musikarekin, dudarik gabe. Beraz orain gustora egongo da, ezta? Bai, bueno, gainera orain protagonista bihurtu da, bai, biziposaren eskutik, bai. Gainera, bideoan ikusten da, bideoaren bigarren zatian, nola berak, nolabait honintzak hitz egiten duenean, berak ere zarata batzuk egiten ditu honintzarekin batera, bueno, bere adostasuna adierazten bertan. Zuek Gure Señeak elkarteko kidea zarete? Bai. Zer da Gure Señeak zuentzat? Ba, Gure Señeak herri mailan da nolabait ikusgarritasun hori, hau da, Beñaten egoera eta gure egoera nolabait plazaratu egin du. Seme-alaba hauekin denak gaude barrurantza begiratzen, ez? Etxean, etxekoak eta zer behar dan, eta etengabe 24 orduak ari gara Beñat begiratzen eta pixka bat familia egoera, ez? Eta herrian Beñat, ez dut esango ez ezaguna zanik, baina, bueno, ez zuen beste. Eta Gure Señeak elkarteak hori lortu du. Etxeko zeine izatetik herriko zeine izatera pasada. Orain momentu honetan herritik zoazela jendeak, lehen agian guritz egiten ziguten, eta orain beti dago hitzen bat Beñatentzat ere bai. Beñat, ze moduz, bueno, ez, nolabait integratuago dago. Eta nik uste dut elkarteko beste neska-mutilentzat ere gauza bera izan dela. Beraz orain herriko zeine den honetan, jendeak ere berari begietara begiratuko dio, ezta? Hori da, ze Googleen niko garatzen dut aspaldi eta lako elkarrizketa baten, ze sentsazio duzue zuek semearekin eta zabiltzatenean, ni inoiz komentatu nuen begira bera gurpilalki handoa, ez? Ordan, jendeak ez zuen bera begiratzen gintuen gu. Pixka bat begirada bere gainetik pasatuta, agian jendeak etzekielako zer esan berari, etzekien nola hurbildu, eta zentzu horretan hori zeharo aldatu da herrian. Ja ez gaituzte gu bakarri begiratzen. Beñat ere beste biztanle bat da eta beste deriotar bat da, eta zentzu horretan asko dugu eskertzeko. Eta Gure Señeak elkartean ez dago Beñat bakarrik? Beste aur batzuk ere, beste gazte batzuk ere badaude, ze kasuistika daude? Oso ezberdinak. Hemen gaixotasun arraro bakoitza zeharo ezberdina da.
Eta gure zeinak elkartea sortu zanean, hor, pentsesan, bueno, herri mailan beste familia batzuk zeuden, halako egoeretan, beste neska mutil batzuk, eta, bueno, hor apustu bat egin zen. Gaixotasun bakoitza ezberdina da, badago fibrosi bat, badago beste mutil bi ela moduko gaixotasun gogorra dutenak, izenak oso bereziak dira, errepikatzeko ere. Batzuk badute diagnosi bat, beste batzuk beinaten antzera ez daukate. Baina, hor herri mailan hori ikusi genuenean, pentsatu genuen, bueno, gure elkartea ez da izango gaixotasun arraro baten inguruan sortzen den elkarte bat. Ez, nahiz eta gaixotasun ezberdinak izan, premiak oso antzekoak dira. Bakoitzarenak bereak, eta agian ezberdinak, baina guztiok daukate premiaren bat hezkuntza munduan, edo osasun aldean, edo ez dakiz zer. Orduan, sarritan iaia bat datoz premia horiek. Gero, ume bakoitzak izango du bere berezitasuna, eta hezkuntzan ez dute guztiek gauza berbera behar. Baina, hor esparru horiek etengabe errepikatzen ari dira. Zentzu horretan gure zeinak elkartea apur bat berezia da. Arruntena da, gaixotasun arraro baten inguruan sortzen da elkarte bat, San Filipo edo beste hainbat elkartea ari dira, eta bueno, gurea ezberdina da. Argi dago gure zeinak elkartea zuentzat oso garrantzitsua dela? Bai. Aspaldi, orain dela 12 urte sortu zen, eta egia zen beste ikusgarritasun bat suposatu du herrian eta herritik kanpo, derion sortzen da, baina gero egia esan hainbat lekutatik deitzen dute, ez dakiz zer egiten duzu, nola antolatu duzu hau, eta egia esan lagundu aldugun neurrian prestegon gara, naizta deriokoak izan ez, laguntzeko edo. Agurtu ezagun gure zeinak elkarteko voluntario bat, zuk ongi ezagutuko duzuna, Aitor etorriko da orain. Hurbileko kasu bati esker hurbildu zen bera gure zeinak elkartera, eta berak esaten du, ematen duena baino gehiago dela jasotzen duena. Gurekin da, Aitor Aurrekoetxea. Hau, Aitor! Arratsaldeon ongi etorri! Mire, Luis Macchalo egiten dio, Aitorri. Mirestekoak dira. Bai, ez da, voluntarioen lana, ez da. Aitor, gure zeinak elkartea izan dugu, mintzagai orain arte Luis Marekin, baina nondik nora sortu zen elkarte hau? Gure zeinak elkartea 2010an sortu zen, familie batzuen inguruan, zegoen kasu bat handerion nahiko gogorra, eta horren inguruan egon gintzen lagunak, auzokideak, eta hortik aurrera, hortik sortu zen elkartea, apurka, beste familia batzuk inguratu ziren, eta beste kasu batzuk, eta joan zen, sarea zabaltzen. Aur baten inguruan sortu zen hasiera batean? Bai, pare bat, esan ziren hasieran, gero laster beste kasu bat, eta gero beste kasu bat. Kasu desberdinak, jende hasi zen purbet taldea sortzen, eta hortik aurrera hasi ginen proiektu honetan. Eta gaur egun, 10 bat familia zaudete hor? Bai, gitxi gora, bera, gertatzen da batzuk esaten dugu modun alta eman da daude, euren evoluzioa positibo izan dalez, igual familia horiek voluntario moduan daude, ume horien, umeak, batzuk nagusiak egin direz, eta, zorionez, euren evoluzioa, onura egin dago, eta, relazioa mantentzen dugu, eurek voluntario moduan jarraitzen dabe, bai. Eta zu, nondik nora sartu zinen elkarte honetan? Hori, nibe, familia baten laguna nintzen, eta hor, 2 lagun batu ginen, beste auzokide batzukaz, eta, azkenean derio herri txikia, bai, tamainadeko, edanok ezagunak gara. Eta holan hasi gintzen, forma emoten gure zeinak elkarteari, bai. Eta zertan laguntzen du elkarteak? Batzutan gertatzen da, igual kasu hauetan, gizarte zerbitzuak edo osasun sistema edo ez dira heltzen behar guztietara. Eta gu batzutan hor egoten gare, alde batetik laguntza ekonomikoak emoten
edo erakundekaz bebai laguntza moten, Bai, sarritan premia handiagokoa izaten da beste laguntza mota hori, baten batek eskolan edo institutuan arazoren bat eta sarritan ez dakite nora jo. Agian elkartean baten batek badaki nora jo edo eta hori laguntzea, sarritan laguntza ekonomikoa baino garrantzitsuagoa izan daiteke momentu horretan. Esan edo, sarritan laguntza hitz egiten dugunean, badirudi dirua sari garela, ez? Bueno, dirua ere premia handikoa da eta familia batzuk benetan behar dute, erakundek osatzen ez duten laguntza horietan, baina sarritan beste laguntza mota hori askoz ere eraginkorragoa edo garrantzitsua da. Gero topagune bada, familientzako, euren bizipenak, euren kesak, euren zalantzak, denon artean apur bat argitzeko, bideratzeko, bueno, hori garrantzitsua da, haurentzako, Gaur otsailako 28, gaur gaixotasun arraroen nazioarteko eguna da, ezta? Aitor, zer esan nahi du gaur egun honek zuentzat? Bueno, egun garrantzitsua, ezta? Batez be, familia hauen egoera apurbet plazaratzeko eta komunikabideetan bere lekua, bere tartea izateko eta normalizatzeko, ezagutzen ez dena, hor egoten da izkutuan, ateratzen bada kanpora, bada normalizatzeko modu bet, ez da. Eta Aitor, zuretzat zer da voluntario bezala lanean aritzea Gure Seinak elkartean? Zer ematen dizu zuri horrek? Bueno, hasieran esan duzu moduan, ni argi dekot, ni jasotzen dut askoz gehiago, ematen dudan baino gehiago, ez da? Voluntario izatea denok izan gara, batzutan konturatu barik voluntaria, zara, jende guztia normalean preste egoten da laguntzeko, batzutan ez dakizuna da zelan egin, ez da? Gure kasuan oso erraza da, azken finean ja lagun talde bat bihurtu gara, eta, ez aigu kostatzen, egiten duzu, benetan dinot, gu jasotzen duguna, baloratzen zein txudire benetazko arazoak eta bizitzako zurek ikuspuntuak bebai aldatzen direz eta ez da kostatzen, da justo kontrakoa, benetan posgarria. Gure Seinak elkarteari buruz hizketan ari gara, baina Gipuzkoan bada Gure Naia izeneko elkarte bat ere, bideo txiki bat prestatu dugu, ikus dezagun. Gure Naia da elkarte bat, daude batzuek gaitasuneko arraroak edukitzen, eta gu egiten duguna da laguntzea informazioakin, terapia begiratu zen den, eta da familiarentzako, familia batetik beste familiari laguntzeko ere. Araba bat dauka, 17 urtekoa, dauka arazo bat, igerri nion ja jaio zenetik. Beti hanka hotz, como el hielo, erderaz esaten danez. Beratzi bete eukibarien, esan jesartzen ondo, bolanka dela hiltzezan beti. Ja horti ja, mediku, da hola segabiz. Jende gutxi dago zerbait jakitzea gu egiten duguna, eta gu hori egin behar dugu jendea gehiago ezagutu, eta nahi badute eta zerbait ezagutzen badute norbaiteri gaitasunak dakadala urra bat, gurekin kontaktua jarri, emaileti, telefonoz, pagina guz ere, Facebooken jartzen dugu, eta laguntzeko gaude. Gure Seinak, Gure Naia, Luzma, elkar ezagutuko duzu, pentsatzen dugu? Gainera Naia, Gure Naia elkartea sortu zen, Gure Seinak elkartearen eskutik nolabait. Naiak zuen gaixotasun arraroa, derion, Gure Seinaren sorreran zegoen mutilaren gaixotasun berbera zen. Orduan, gugana jo zuten, jakin zutelako, entzun zutelako, gure elkartean bazegoela alako gaixotasun bat.
Orduan, gu lagundu genien, pixka bat orientabideak emon, ez dakize egu esaten sortu elkartea, ze horrek asko lagunduko dizuet, ez dakize. Eta, bueno, gure naia elkartea nolabait, gure laguntzaz edo, gure orientabideaz edo, gero beraiek jarraitu dute, eta uste dut egiten dutena mirestekoa dela ere, bai, hasieratik izan genuen harremana, kasu horregaitik hain zuzen. Ze garrantzitsua elkarren berri izatea horrelako proiektuak sortzeko, ezta? Bai. Eta agurtu dezagun gure bide laguna Tibalt, kaixo, arratsaldeon, haizu gaur otsailako 28 nazioarteko gaixotasun arraroen eguna, zuk ere gertu xamar ezagutzen duzu edo bizi duzu gai hau antza, Tibalt, kontatuko diguzu zergatik? Bai, nire anaia da gaxori dagoena, gaxorik edo sindrome, edo, ja aipatu duten bezala, askotan, claro, ez daukazu diagnostikorik, orduan ez dakizu zer den, zehazki ez, baina hori nire anaia jaio zenean, nahiko ondo jaio zen, ja 2 urte ingurura iristen ari zenean, ikusi zen, bere garapena etzela normala esango dugu, eta ordutik aurrera hipotesi asko egon dira, hasi autismotik, Tourette sindromea, Aspergerra, baina azkenean hipotesi izatetik, gero beti deskartatzen bukatu dute, ze azkenean nire anaiak sintoma asko dauzka, gauza ezberdinenak, baina oraindik medikuek ezin izan dute lortu esatea hau dauka, edo zerbait zehatza daukanik ezin izan dute esan. Eta aprobetxatu nahi dut, bihar 23 urte beteko ditula gure morroskoak, eta hemendik zoriona gotzon. Begira, ederki. Bueno, Tibalt, ikusten duzu, elkarteak badirela horrelako gaixotasun arraroen inguruan izan lan egiten dutenak, horrelako horik zuk ezagutzen duzu inguruan, edo kontakturik baduzu? Bai, nire anaia ibili izan da, hasi gautenatik, bere garaian autismoa izan zitekeela eta pentsatzen zutenean gautenakin eta ibili ziren. Gero gaur egun Marea Urdina izeneko mugimendua dago, berak lagunak dauzka hor, azkenean baita zailtasuna dituzten lagunak, eta naiz eta berak ez eduki autismo diagnostikaturik, bea Marea Urdinekokin eta gustora ibiltzen da. Eta bestalde aipatu nahi baita ere Txolarte izeneko ekimena, hauek dira azkoiti inguruko gazteak, eta hori juntatzen dituzte gaixotasun ezberdinak dauzkaten pertsonak, gaixotasun arraroak izan edo normalak izan, eta azkenean ekimen edo ariketa ezberdinak egiten dituzte, denak batera juntatu, eta ez dakit, kontzertu bat ikustera joan, teatrora joan, eta ez? Bai, pixkat ezagutze dut, bai. Ederki, eta ezagutzen dugu bizipoza, Aitor, zer da zuentzat bizipoza bezalako proiektu batean parte izatea? Bueno, bizipoza guretzako ematen dotxo aukera, beste elkarte batzuk ezagutzeko, sarean lan egiteko, ze batzutan igual, zure herrian edo zentratzen zara, holan badeko aukera jende izugarria ezagutzeko aukera, hor dauzenak Leire, Porrotz, Nerea, hainbat. Hortik atxetik dauzen batzu gurekin lanean egon direnak, eta hori da, bizipoza proiektua bada guretzako oso garrantzitsua, bai. Jakiteko zer egiten da hortik eta gure lana jakin arazteko, bai. Eta orain Luisma abesti berri baduzu, izan gure lagun? Izan gure lagun. Bai? Bai, garrantzitsua da, izenburua ez da edozein modutan aukeratutakoa. Nolabait bizipozak ere hori eskaintzen digu. Ikusgarritasun hori, eta azken finean da hori, alde positiboetara heldu, nik esaten dut beti bizipoza dela euskarri bat, ez? Momentu txarrenetan, amildegi ertzean zaudenean, pixka bat esan, venga, aurrera, ez? Irriparre bat eta aurrera, ez? Sarritan, gaixotasun hauen inguruan eta hitz egiten danean, jende askorengan sortarazten dan jarrera, gisa joak, abazepena, eta ez gu ez gaude hemen inori pena emoteko. Gu gaude, gure seme-alaben eskubideak eta zerak defendatzeko eta aukera berdintasun hori izan dezaten beste edozeinen moduan, eta gainera alderik ahalik eta positiboenean, ez? Horregaitik bizipoza guretzako da jarrera bat, euskarri bat, eta horrek lagundu egiten digu ez bakarrik ikusgarritasun horretan,
baizik eta egunerokoan gogoratu, venga, aurrera, ez? Venga, ekin diegun aurrera eta ahal bada irribarre batez. Irribarre batez agurtuko ditugu gure hurrengo bi lagunak. Izan gure lagun abestian artista hundiek hartu dutelako parte eta hemen ditugu hitzen idazlea eta ahotsa gurekin dira Onintzen Beita eta Alex Sardui. Kaixo bikote! Aber, bai, Lukela, Arratsaldeon. Xeni lasai, mila esker etortzeagatik. Zueri? Bai? Ezagutzen zen dituzten zuek lehenagotik gure seinak eta gure nahia elkartea, Onintza? Nik egia esan gure zeineak entzunda baneukan, Basalatxori herrin elkarte bat, baina oso urrun gelditzen zitzaidan gauza bat zan. Eta gure nahia bazenik ez nekien. Eta zuk, Alex? Mugizetik asko bildenaz, da, entzune badek honek mugi partetik eta Onintza moden. Ez zaintzakon, bai, entzunez, bai. Horrelako proiektuak orduan horretarako balio dezakete, ez da guk ere beraiek ezagutzeko, hala? Nik uste dut biziposaren ez dakit ekarpeni garrantzitsuenetariko bat hori dela, ez? Beste guztioi ikusarazten digutela, badagoela jende bat beste errealitate bat bizi duena, edo errealitate berdina beste modu batera bizi duena, ez? Eta ez direla inbizibleak, edo ez genukeela besteok bizi behar, inbizibleak balira legez. Eta gainera hori, kantuz esaten baduzu, eta irribarre batekin esaten baduzu, askoz gauza ederragoa da. Beraz, Alex, proposamena jaso zenuenean, zure kasuan, zalantzarik ez, ezta? Ez, ganera, Onintzan hitzekaz, beti boten dugu jolasa, nitzek betiko jolasa boten dugu, ezta? Eta, idei eta proposamena politxe esan, uste parte hartu dugune, parte guztiek direla oso maitegarrezek eta eurek eslaneteko moduko jenti dela, ezta? Bai gurasoak, bai Pietz eta Porrotzen asuntoa, Xabi bai, Zabala, eta, oroar, gozada bat, parte hartzea. Hitzak aipatu dituzu, Onintza, izan gure lagun jarri diozu izenburua, zen bezu zabaldu nahi izan duzu abesti honekin? Horixe, neurri baten izan gure lagun, ez da, ez egon gure gandikain urrun. Letrain baino lehen, elkartu nintzen gure seinakeko kidekin, eta gure nahiak hitz egiteko aukera izan nuen, eta saiatu nintzen, beraien kezkak edo beraiek nahi duten hori letrara ekartzen, eta iruditzen jat izan gure lagun badela, horrek biltzen duela zehozelan euren nahi hori azkenean da, guk badaukagu diagnostikatuta gaixotasun arraro bat, baina ez gara arraroak, ez? Hemen bizi gara, zuekin bizi gara, eta gure lagunak ere izan zaitezte, ez da. Eta gainera, zintzoa izan da, nik doinua baneukan, gure zeinak ekoek zeukaten doinua entzun da, baina esan zidaten, pentsatzen egon gara zehozer sonoridadea dauka, eta jantxakun izan gure lagun, eta horreri bueltaka egon nintzen hainbat egunetan, eta pentsatuen nostraz, justo holan, kabitzen da letran orduan, hemendik abiatu behar naiz, eta hortik abiatu nintzen. Gozatu dezagun bideoklipa, ez da? Ikus dezagun Bizipozaren abesti berria gure seinak eta gure nahia elkarteak, Xabi Zabala, Onintzen Beita, Alex Sardui, izan gure lagun. Diagnosia arraroak izan arren, oso arruntak gara gu. Jolastea maite dugu guk ere, ametsangiak ditugu. Jankun izan gure lagun, gure ahotsa ere entzun. Jankun izan gure lagun, hurbil sentitzu zagitzagun. Eskuz esku zeine bakoitza, zeine guztien naia bete arte. Borobilean herrian lekua, dago ume guztientzat.
Ze polita, Begoxoa. Oso polita, oso polita. Erra da, bai. Eta atentzio ematen digu, Alex, ohituta gaudezu indartsuago eta biziago entzuten, kasu honetan beste erregistro bat. Bai, hombre, heldu egin da. Orduan horako gauza bat entzen da nien eratu egizara, lekure joate zara eta lekuen pareta zara eta diferenti da, astiro da, 3x4 da, bals bat da, baina badeko gantxoa eta etxune baren momentuen guzti guen jaten eta alegin jugara izarma hori ataten ez. Luisma, zuk zer diozu abestiari buruz eta artista hauei buruz? Zaila da emozionatu gabe esatea. Niretzako abestia guztiz borobila da. Izan gure lagun horrek gainera keinu bat bota nahi die sare sozialei. Link eta me gusta edo alakoak ematen ditugunean. Eta, zer esanik ez, honintzak berehala hartu zuen gure egoeraren nondik norakoa, primeran zehaztu du hitzetan sentipen hori, eta gero Alexen ahotsean entzutea, ez dakit inoiz esker nahikorik emoteko aukera izango du, benetan guretzako oso unkigarria da. Oso borobila gelditu da, oso entzungarria, eta hori esker honez bi hori, eta gero hor atzean egondan talde osoari, Bizipoza taldeak ere hor izugarrizko lana egin du ez grabaketa guztiak, eta egia esan posik, unkituta. Aitor, gure seineak eta gure nahia elkarteak orain badukate soinu banda bat, ez? Hori gauza handia da. Bai, hori izan da, ez da, proiektu honen helburutariko bat, ez da. Gero eramateko beste leku batzutara, zabaltzea, gure seineko mensajea eta, eskerrak emotea eurei. Bai eurei, grabazioa egiten egon ziren teknikoei, lana izugarra izan da, bai. Beñat ezagutu zenuten, grabazio egunean behintzat, agian lehenagotik ere bai, baina berekin egon zineten. Honintza, berekin hitz egin zenuen, berekin aritu zinen hor bideoak grabatzen. Ikusiko dugu zen mezu zabaldu zenuten guztien artean? Ia ba. Hementxe, honintzen beita, Beñat eta familia osoa. Gureak dira zeineak eta gurea da nahia. Guztiok nahi dugu gure zeinen bizitza oztopoa gainditzeko maratoi bat ez izatea. Guztiok nahi dugu gure zeineak gaixorik egon edo ez onartuak izatea. Eskerrik asko. Gureak dira zeineak eta gurea da nahia. Ze polita, ze mezu polita hori ere. Alex, zure kasuan horrelako proiektu batean, horrelako abesti batean, zure ahotsa eskaini ahal izatea, zer da? Hombre, nik ahotsa hausi dekot. Zego besterik. Orduen eskertzen dena da nobelagaz kontetie olako gauze betekiko, ez da? Eta benetan, Beñatek azoginen momentuen ikustezu ze senti bera dien, ze maitagarrez dien, ze olakoa die, eta goze behiezu, beragaz momentu, eta zendi guztiziegaz, elkartasun hori hitzekaz ezilik esan, ez da, goezan giroa, guri arteko giro hori ezilik berbakaz esan, ez da, sentidun bida eta gozada bada, brutal. Honintza, zer diozuzuk? Holan dala, ez, azkenien konturatzen zara, alde batetik, harrigarria dela zenbat eskertzen daben gure ekarpen hori, ez? Eta guretzat aldi berean, erregalu bat da, hor parte hartu alizetie. Zuk be ikasten dozuleko begiratzen, ez? Beñat gure artean bizi dela, eta Beñaten moduen beste asko, eta herriko umiek izan behar direla, ez ezin dela izen familian bakarrik gelditzen den gaixotasun bat, egoera bat, eta hori han bizi izeti eta danok alkarregaz egoti neurri baten politxezan, ze oin kantu eia danona da, ze zabaldu da eta danona da. Baina, momentu hori bai zehozelan gurie izen zan, ez? Lehenengo aldiz entzun genuen Alex kantetan, eta, ostra, nik
pentseune ban momentu baten, ostra, hori da nik egin dudana asko sobiera holan. Ez, eta gero egon ziren Beñat eta gurasoak, eta biziposako lagunek, eta orduen kantie gurie bakarrik zan, eta hori oso sensazio politia. Gainera, esan behar dizuet, argitaratu zanean ostegunean, etxera bideoa eta heldu zanean, WhatsAppez, jarri genuen, eta Beñateri jarri genion. Azelako erantzuna eukizuen berak, ez bakarrik abestiarekin, ze musika berez asko gustatzen jako. Baina bere ahotsa ere entzutea, ze momentu baten hor bideoaren zati baten, ez berak ere nolait zeo zer esaten dago. Bueno, guretzako oso unkigarria izan zen momentua. Benetan zoragarria, ze hori da helburua, ezta? Eragin dezala abestiak bai etxean eta etxetik kanpora lau izetara mundura ere bai. Tibalt Alberdi, eskerrik asko gurekin izateagatik ez daukagu demora gehiago, urrengoan gehiago hitz egiteko aukera izango duzu. Eskerrik asko, Tibalt. Perfecto, bi batzuek. Hori da. Eskerrik asko. Hori da, bai. Eta eskerrik asko denoi hemen izateagatik. Eskerrik asko zuei aukera hau ematearren. Garrantzitsua da, ez bakarrik gure zeinak elkartearentzat, badala. Beste hainbat eta hainbat elkarte eta hainbat famili eta egoera latzak daude, eta nik uste dut alde positibo honetatik eta beti ekin eta aurrera irriparre batez egiteko mezu hori oso garrantzitsua da. Eta hor labur zerbait esan zen. Gauzatxuet, une latza hauetan besarkada bat Txernobilen lagunak elkartearentzat, biziposako lagun guztien partez, eta bakarrik. Eskerrik asko guztioi. Horagarri, eskerrik asko denoi hemen izateagatik, plazer bat izan batzuek hemen izatea. Eskerrik asko. Mila esker.